Bueno, ariketa mota hau egin dugu horrela, zati bakoitzean gertatzen dena beraldetik bakarrik kalkulatuz, aldez aurretik gertatu dana kontuan edukibarik, baina badago beste modu bat formula erabilita guzti hau ateratzeko. Lehenengo kasu honetan, nik S bat kalkulatzen badut, egia da S0, 0 dela, orduan, hemen egin dugun kalkulua dagoen moduan utziko dugu. 300 metro. Baina, bigarren tartean atorrenean, bigarren tartean dagoen espazio irabazia, izango da, bigarren tartean zein espaziotara heltzen den, hasieratik bukaerara arte guztizko espazio irabazi hori aztertu behar dugunez, bigarren tartean zer egiten du? Bigarren tartean aldez aurretik baditu 300 metro egin da, eta bigarren tartean, hau izango da espazio totala, bigarren tartean aldez aurretik baditu 300 metro egin da, eta bigarren tarte honetan 200 metro ateratzen ditu. Así que momentuz, hemen 500 metro egin ditu. 20 segundutan 500 metro egin ditu. Eta hirugarren tartera heltzen garenean, espazio osoa izango da aldez aurretik eginda daukana, gehi hemen lortzen duena. Eta hemen lortuko duena izango da V, 3, bider T, 3, ken, gehi jarriko dugu, bat zati bi, A, hirugarren tartean, bider T, hirugarren tartean, karratura. Pizkat korapilatsua iruditzen du, baina ikusiko duzue logika osoa daukala. Espazio totala izango da aldez aurretik eginda daukana, 500 gehi, tarte honetan daukan hasierako abiadura, 20 bider 5 segundu, tarte honetan mugimenduan dagoen denbora ken, bat zati bi, gehi, bat zati bi, minus lau, 5 karratura. Hemen egin dugun kalkulua. Guztira, 550 metro. Orokorrean lehenengo moduan egingo dugu, garbiagoa dalako, errazagoa dalako, eta ez dugulako eduki behar kontuan aldez aurretik gertatutakoa. Baina, baten batek nahi badu hasieratik bukaerara gertatzen dena, ondo kalkulatzea egin dezakorrela. Tarte honetan, espazio totala eta hasierako tartean egindako espazioa berdina da. Hurrengo tartean, espazio totala izango da aldez aurretik eginda zeukana, 300 gehi tarte horretan egiten duena. Eta hirugarren tartean, espazio total izango da aldez aurretik eginda zeukana, 300 gehi 200, 500 gehi tarte horrek ematen dion espazio irabazia. Ados?